Eta baltzan egiten eraikin edo etxe batek famatuen etxea izeneko Frantses labela eskuratu zezakela, Kanbon esaterako Arnaga etxea alaxe izendatu berri dute. 20. mende hasierako etxe hau, Edmond Rostand antzerkigileak eraiki zuen eta egun oraindik ere itxura benetan dotorea du, azelorategiak begira. Arnaga kanboko etxe bisitatuak famatuen etxea labela jaso du. Arnagan famatua Edmond Rostanda, bai eta ere bere etxea, gure gibelean ikusten duguna, bai eta ere bere baratzea. Pantsoa, beraz, famatuen etxean, baratzeak ere bere importantzia badu. Eta uste dut baratzien gabe etxe unek zerbait galtzen duela. Maurice Rostanek eskribatu du Arnaga ez dela etxe bat, ez dela baratze bat, baina antzerki bat. Beraz, antzerki horrentzat behar die biak izan etxea eta ere baratzeak. Hemen obra handiak egin dituzi ez, azken momentu honetan. Duela 2 urte hasi dugu baratzen egeberritzia, hasi gira etxetik eta pergolaino, eta behaz dena berritu dugu, behaz izan bideskak, topiera da arbolen zizeltzia, eta behaz horiek denak egeberritu ditugu, peluzak ere, eta gero ere perspektiboa untsa atxikitzeko 4 kilometra burdin baster eman ditugu beti atxikitzeko garbitasun hori. Arbolak ere, zuaitzak, eta hor nigarri duzu? Zuaitzak, nahi behin mauzu, Arnaga bisitatua da, behar zen sekuritatea albezin bat eman, eta behar arbol zahainitz bazen hemen, behar denak bat banazka pasatu ditugu, batzuek garbitu, tipitu, eta erran nezake berrogoita bat kendutula zen langera baitzuten eta behaz ez gintuen atxikitzen ala. Antion famatuen etxea izendapena ukanduzue, etxea noski aipatu behar dugu, etxe berezia baita badu zer egan. Eta bai, hori da. Etxe zinez berezia da, zen eta hemen nahi zuen Pariseko modernitatea hemen ekarri bere etxean. Eta horregatik baitugu hemen gero eranen dutena seguraski da goi teknologiko material batzu, garbigelak eta etxe horren berotzeko baituzte berogailu zinez elektrikoak. Hor, Kanbon zinez lehen etxea izan da elektrizitatearekin eta hor lehen etxea autoarekin ere bai. Sorte handia ukantzuen Edmond Rostanek justo hor eraikia izan zen elektrizitate linea bat, justo itxasutik, Baiona hartu eta hemendik ondo-ondoan pasatzen zen. Hemen gela bakotxari dedikatu zuen obra bat, hori da, piskat espiritua. Bai, hori da, adibidez hor liburutegian Zirano aipatzen dugu, aurren gambaran Leglon aipatzen dugu, eta gero piskat Edmonden bizia Kanbon baita ere Parisen aipatzen dugu bisita guzian. Bisitaren buruatzeko tenorea da agurtzen dugula Edmond Rostand, hemen ginen Kanbon, Guillaume Irigoyen eta Edmond Rostand, eskolegia zuzenean.